Gaur, martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna, aprobetxatu nahi dut beste behin ere emakumeok erabakitzeko eta eragiteko gunetan egoteko beharra aldarrikatzeko. Ez bakarrik lan eremuan, baita gure bizitzako alderdi guztietan ere, politikan, foroetan, gure arteko harremanetan edo gure etxeetan. Herritar guztien erantzukizuna da erresistentziekin eta oztopoekin amaitzea, eta jakina, gurekiko, emakumeekiko diskriminazioa iraunarazten duten mito faltsuekin amaitzea. Berdintasunarekin eta feminismoarekin benetan konprometitutako udalerria garela erakutsi dugu Arrigorriagan. Lamiaena horren adibide argia da, baita ere, emakumeen elkarteek egiten duten lan guztia edo administraziotik zaintzari lotuta hartzen ari garen neurriak ere. Batez ere, horretan aritzen diren emakumeen baldintzei dagokionez, soldatapekoak edo ez. Jarrai dezagun bide horretan, bakoitza gure espazioetatik ahaldunduta eta eragiten. Eta jarrai dezagun gizarte gisa ere urratsak ematen elkarrekin. Bukatzeko, gaur arratsaldeko 7etan udaletxeko plazatik deitutako mobilizazioan parte hartzera animatu nahi ditut Arrigorriagako herritar guztiak.